Bueno, pasaden urtean Aranzadi ikastola gurera etorri zen, Asa ikastolara pizka bat murgiltze esperientzia hau egitera, eta nola eremu euskaldun batetik eremu erdaldun batean nola bizi ginen ikustea, eta pizka bat gure realitatera ezagutzeko. Aurten gu etorri gara Aranzadi ikastolara, La Pueblatik, gure ikasleek ere beste realitate ezberdina ikus dezaten. Heldu da eguna pixkat gure elkartrukia igueltia jasotzeko, oso ondo paso ginen, oso esperientzia politxa eta beratza izan zen. Hemen ikusten duzuen moduan atzian ikaslien arrasinua beraien artean eta gauzatzen. Eta atzo etorri ziren beraiek, La Pueblatik eta Bastidatik, eta ekintza desberdinak egin ginuzen, ezagupen jolasak, herrixa pixkat erakutsi. Aurkezpena egin digute, egon gara joku batzuk egiten, eta gero ginkana bat egin dugu herria ezagutzeko eta dena. Goikotik joan gara, gero egon gara pixkat dendetatik eta horrela ikusten. Atzo jolas interaktibo batzuk preparau ginuan, gero ginkana bat egin herria ezagutzeko, eta gaur mendi buelta inguruak ezagutzeko eta gero elkarrekin bazkalduko. Atzaldian etzukin futbol partidua jolastu ginen. Pixka bat lotura inda dago. Atzo atzaldian gure ikasleak eta beraien ikasleak elkartekin urten zian batzuk eta geratu zian, eta oso aberatsa dira olako gauzak. Bihar mendira joango gara buelta bat ematera, edo ruta bat egitera, eta gero joango gara autobusean berriro ikastolara. Beste realitate ezberdina ikustea da helburu eta bertan gozatzea euskaran eta ikasle ezberdinekin. So